Denak gaude, bai? Beno. Beraz, ekaineko udalbatzarrari emango diogu hasiera. Lehenengo puntuan, Getxoko udala eratzeko... parkatu, bai, bi gauzatxo. Bueno, badakizute gaur gure arteko debatean bi turno izango direla, hori argituta geratu da, bai? Argitzeko, ez dago hendikan areak ez dauzkate proponenterik. Ez zaudete berez udaletxean gaur izendatzen zaizu ez, orduan gaur konformatzen dugu udaletxea. Orduan proposizio guztiak alkatetzatik datoz, beraz ez dagoenez proponenterik berez, bi txanda izango dira, beti bezala. 5 minutu eta 3 minutukoak. Hori Romaren arabera. Zalantzarik badago, idazkariak azalduko du. Eta gero, beste puntu bat da, 86. puntua, omen errata bat egonda, eta orduan bilkuratik kendu egingo dugu, gai zerrendatik kendu egingo dugu. Eta uztailean sartuko dugu berriro. Ze omen errata bat egonda. Bai? Argituta? Bai? Hasiera emango diogu osoko bil. Hasiera emango diogu udalbatzarrari orduan. 78. puntua, Getxoko udala eratzekotan 2023ko ekainaren 17an egindako bilerako akta onesteko proposamena. Ez dago komentariorik, beraz, 79. puntura pasatuko ginateke, hemen enmendakina dugu, beraz, osoko bilkuraren araubidea onesteko proposamena. Alkatetzaren proposamen hau da, Getxoko udaleko osoko ohiko bilkurak ohikotasunez hilguzietako azkenengo ostegunetan 9:30 egingo dira lehentasunez abuztua izenezik. Bigarrena, aipatutako eguna jai eguna balitz, hil horretako ohiko bilkura egun horren ondorengo lehen lanegunean egingo da lehentasunez ordu berean. Xabier, Benito, jauna. Bai, eskerrik asko, alkatea. Buenos días a todos y a todas. Egun on guztioi. Udalbatza eratzeko osoko bilkura honetan puntu hau aprobetxatu nahi dut, iruzkin orokor bat egiteko puntu honen inguruan. Deialdia jaso genuenean, aktaren zirriborro bat erantzi zitzaigun eta ez dakit hori normalean horrela egiten den. Azken finean, erabaki proposamen baten zuzenketaz ari gara. Eta osoko bilkura honetan akordio hori berretsi beharra dago. Aipatutako zirriborro horretan, izendapen batzuetan, izenak ere falta dira. Beraz, forma aldetik eta barne prozedurari erreparatuta, uste du garrantzitsua zela hori adieraztea. Administraziotik datozen formak ere garrantzitsuak direlako instituzio honentzat. Herritarrei izapide guztietarako eskatzen diegunean, guri ere eskatu beharko zaigu zerbait zentzu horretan. Nik uste dut idazkari jaunak azal dezakela hori. Izan ere batzordeak oraindik ez dira eratu. Zirriborroan daukaguna gidoi bat baino ez da. Norberak ata ditzake bestela fotokopiak edo proposamenak bidali, baina gero guk egiten duguna da proposamen guztiak bildu eta dokumentu bakarrean jaso jarraipena egiteko. Ez dauka beste sederik. Azken 20 urteotan horrela egin izan dugu. Aktaren zirriborro modukoa da. Bertan, jasotzen dira proposamen guztiak ordenean. Gai zerrenda baten arabera horrela, zinegotzi guztiek egin ahalko dute jarraipena.
Eta, 18 paper pasatzen ibili ordez, hauze daukagu, baina nahiago baduze beste modu batera egitea, eta hau ez bidaltzea, esan. Orain bai hasiko gara, ezta? Orduan Benito jauna, zeurea da txanda. Hori izan zure interbentzioa? Bale. Aldatu ditugu orain tarteak. Ditzen guzue, ez, bildun aldetik, Bildosola jauna. Bai, egunon, gu Xabirekin batera gaude. Azkenean eskertu izango genuke proposamen batzuk jaso izana ez borradorearekin batera. Guretzat egoera honek zailtu egin digu lana, aztertzeko eta gauzak ondo ulertzeko plenoan, argitu diguzue eta aurrera egingo dugu. Zuzenketa sartu dugu puntu honetan, deno dakizuenez eta deno jaso duzuen bezala. Eta horretan, gutxi gora bera esaten dugu, ordutegi aldatzea beharko litzatekela plenoetarako. Esan beharra dugu, udala herritarren zerbitzura dagoela, eta gu denok herritarren zerbitzura gaudela, eta gure lana erraztasunak ematea dela, eta ez gure erosotasuna bilatzea ordutegi horrekin. Horregatik, hain zuzen, proposatu dugu zuzenketa hau, eta bertan proposatzen den ordutegia gehiago uste du gehiago egokitzen dela jendeak izan ohi duen lan ordutegietara. Eta beraz, herritarren partaidetza errazten duelako, hala ikusten dugu. Herritarren partaidetza bultzatu eta sustatu nahi badugu, erraztasunak eman behar dizkiegu eta osoko bilkurak goizez izatea, herritarrak etortzeko oztopoak besterik ez dela ikusten dugu. Eta ez, esan behar dugu ere bai, kontua ez dela zenbat herritar datozen eta zenbat ez datozen. Kontua da nola egingo dugun gure lana eta zabide erabiltzen dugun herritarren partaidetza areagotzeko edo handitzeko. Udal honen benetako izaera demokratikoa herritarren partaidetzan oinarritu beharko litzateke, baina askotan ezi, bulego eta ordutegien atzean herritarren kontrako gotorlekoa arekitzen duzuela ematen du edo iruditzen zaigu. Kontziliazioaren izenean, ian arratsalde bat ahalbidetzea bideragarria dela uste dugu. Gure ustez, proposamenak gutxieneko ahalegina eskatzen die udalkideei eta herritarren partaidetza sustatzeko beharrezkoa da. Badakigu esango diguzuela, partaidetza areagotzeko dagoen irtenbidea ez dela hori, baina gure ustez bada partaidetza sustatzen duen lagunduko duen pausu handi bat. Ez dugu orain hemen eztabaidatuko, baina buelta bat eman beharko genioke udal barneko gaiei buruz zer heltzen zaien herritarrei, hori informazio guztia nola heltzen zaien eta zer daukaten eskura. Argi dago osoko bilkurak goizietan egiteak ez duela partaidetza laguntzen eta horretan uste dut denok ados egon beharko genukeela. Askotan erabiltzen duzue aitzaki bezala, kontziliazioa, baina gure ustez hori ez da argudio nahikoa edo argudio indartsua. Udalkide guztiak ez dutelako dedikazio esklusiboa eta batzuk edo gehienek, esklusiboa batzukatenek, goizez lan egite dute beraien enpresetan. Ondorioz, osoko bilkuretara joteko hainbat baimen eskatu behar dituzte eta batzuetan oztopoa jartzen zaizkie. Beraz, gure iritziz, arratsaldeko ordutegiak ez du, arratsaldeko irizpideak partaidetza sustatzen du. Eskerrik asko, Partido Popularraren aldetik, ez, Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon guztioi. La propuesta planteada, efectivamente plantea el mismo horario. Egia da, proposamen honetan eguna bera berdina dela. Ostegunero, goizeko 9:30, azken finean horixe adostu genuen aurreko legegintzaldian. Horrela, alde batetik, lana eta familia kontziliatzen laguntzen dugu funtzionarioentzat zein teknikarientzat, baita zinegotzientzat ere. Bestalde, aurreko urteetan ikusi ahal izan dugu, ordutegi honetan osoko bilkurak egiteak ez dela izan oztopo bat herritarrek parte hartu ahal izateko. Entzun duguna gora bera. Are gehiago, egun eta ordutegi bera mantentzeak erraztu egingo luke herritarren parte hartzea. Izan ere, jendeak jada badaki noiz egiten diren osoko bilkurak. EH Bilduk aurkeztutako zuzenketari dagokionez, hau da, ostegunetan arratsaldeko 4etan egitea, gu ez gaude ados azaldu dudan guztiagatik. Uste dugu proposatu den ordutegi horrek oztopatu egiten duela laneko eta etxeko bizitzaren kontziliazioa. Eta zaildu egiten du balio aldaketa erantzunkidetasunaren inguruan behintzat. Tomando como dato que la duración
Osoko bilkuren iraupena gutxi gora bera 5 ordu terdikoa izan ohi da, edo 6 ordukoa kasuaren arabera, eta beraz lauretan hasiko balitz, gaueko 9:30 edo 10:00 bukatuko genuke. Guztiok dakigu ordutegi horrekin ezin dela ezer kontziliatu. Eta osoko bilkuran parte hartzen dugun pertsonek edo herritarrek ezingo dugu ordutegi horrekin kontziliatu. Beraz, gure ustez, ordutegien arrazionalizazioaren alde lan egin behar dugu. Eta herri administrazioetatik aurrera pausoak eman behar ditugu zentzu horretan. Gure udalak hala egin zuen ordutegien malgutasunarekin, esate baterako udaleko langileentzat hain zuzen ere neurri hori hartu zen kontziliaziorako. Horren bestez, ez dugu zuen zuzenketa babestuko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez duzut erabili txanda, beraz, ez duzu bigarren txanda erabili. Ez, aurrera egingo dugu orduan. Bai, bigarren txanda. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. En el primer turno se me ha olvidado que Lehenengo txandan astu zait las enmiendas de este punto. puntu honetako emendakinak aipatzea. Sobre esta propuesta, Proposamen honen kasuan, EH Bilduren zuzenketaren kasuan hain zuzen ere, gu guztiz ados gaude, eskatu denarekin herritarren parte hartza hobetu nahi dugulako. Hala ere, sea una manera de ez du guzte osoko bilkurak arratsaldez egitea ya eran a la tarde. modua denik. Orain dela bilegegintzaldi arratsaldez egiten ziren osoko bilkurak 2015-tik 2019 bitartean, eta behintzat gure ustez herritarren parte hartzea etzen hobea. Eta kontutan hartuta gainera getzon osoko bilkurak zeinen luzeak diren, beste udalerri batzutan ordu terditan bukatuta goten da, baina hemen ez. Terminan, pues efectivamente el turno Beraz, popular, terminaría muy tarde, lo que gure kasuan oso berandu bukatuko genuke, eta si de noche lo que tampoco es. gauez bukatzea ere ez da onuragarria parte hartzerako. Buscar ese objetivo, es mejorar la Uste dugu parte hartzea hobetzeko beste bide batzuk azter ditzakegula, esate baterako pandemian zehar zer egiten genuen, galderak telematikoki bidali, eta zuzenean hemen erantzun herritarrak bertan egotera behartu gabe, los turnos populares entre las herritarrek hitz egiteko txanda jar daitezke mozioen artean, para la moción ciudadana, bueno, creo que herritarrek mozioak aurkezteko sinadura gutxiago eskatu, azken finean parte hartzea sustatzea guztion helburua izan behar da, baina esango nuke beste bide batzotatik egin behar dugula. Eta osoko bilkurak arratsaldez egitea gure ustez ez da bidea duela bilegegintzaldi etzuelako funtzionatu. Eskerrik asko. Ez. Beraz, emendakinaren bozketara pasatuko ginateke. Kasu honetan, puntu honetan emendakin bat bakarrik dugu. EH Bildurena. Emendakinaren alde. EH Bildu. Kontra. Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Beraz, proposamena bozkatzera pasatuko gara berriro. Osoko bilkuraren bileraren araubidea onesteko proposamena alde. Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Beraz, onartua geratzen da. Kontra? Eta ez da abstentziorik. Eta honekin batera, 80. puntura pasatuko ginateke. Informazio batzorde orokorraren zehaztapena eta osaketa ezartzeko proposamena. Proposamen hau da. Lehenengoa, ondoren azaltzen diren informazio batzorde iraunkorrak hauek sortzea. Sortzen diren batzorde iraunkorrak hauek dira. Antolakuntza eta kontuetarako informazio batzordea, lurraldeko informazio batzordea, herritargoko informazio batzordea eta gizarte kohesiorako informazio batzordea. Bertan, zerrendatzen da bakoitzaren eremua. Arloi buruzko aipamenak egiten diren eremu horretan, esan nahi dute eremuaren barruan sartu behar den da
hoien edukia udalaren antolamendu egitura onartzen duen 2052-2018 xedapen gehigarriaren eta haren aldaketaren arabera. Bigarrena, xedatzea informazio batzordeak udaltalde politikoen proportzioen arabera eratzea eta osatzea ondoneko kideak dituztela. Eusko Alderdi Jeltzaleak 3, Partido Popular 2, Euskal Herria Bildu 2, PSE, Euskadiko Esquerra PSOE 1 eta Elkarrekin Podemos 1. Hirugarrena, informazio batzorde iraunkorrek ohiko bilerak egiten dituzten aldizkako maiztasuna ohiko osoko bilkuraren bilerena bera izango da. Hitza norbaitek nahi du? Ez? Bildosola jauna, beraz? Ez? A ber, zuzera, ane, ez da? Vale. A ber, hemen daukat. Ez. Ane Larrakotxea, vale. Pues Larrakotxea Anderea. Vale, Zeurea da hitza. eskerrik asko eta egunon. Eskerrik asko. Guk puntu honetan bi zuzenketa aurkeztu ditugu, lehenengoa batzordeen antolaketaren inguruan. Orain arte batzordeen antolaketa planteatu den modua ez da egokia izan, gure ustez, izan ere hilero batzorde bakoitzak ordutegi berdina izan du, hilabete bakoitzaren gaitegia kontuan hartu gabe. Honek eragin duena izan da, askotan batzordetako gai batzuk korrika eta presaka landu direla. Hurrengo batzordearen ordutegia zapaltzen ari zelakoan. Batzordeen azken atala da oposizioko taldeok erregistratutako galderak egiteko aukera daukagunean. Gure lanaren parte handi bat horretan oinarritzen da, eta hau beraz ezin da presaka landu. Eskubidea daukagu galderak egiteko eta informazioa ganoraz jasotzeko. Proposatzen duguna da, hilero, gai ordenak osatzeko momentuan aurre ikusteko zenbat denbora beharko dugun, batzordea bere osotasunean ganoraz lantzeko eta horren arabera bidaltzea batzordeen ordutegia. Bestalde, goizeko 8etan hasteak, esan bezala, denbora gehiago emango liguke batzordeak benetako lan esparru bihurtzeko eta bestetik, udaletik kanpo lan egiten duten zinegotziei erraztasunak emango genizkieke modu honetan. Bigarren zuzenketari dagokionez, batzordeetako arloen ezabaketaren inguruan, jaso dugun antolaketa proposamen berrian batzordeak simplifikatu edo murriztu egin dira, eta horrela arlo askoren izenak desagertu dira, guretzat arlo garrantzitsuak direnak. Gure zuzenketak ahaztutako batzordeak berreskuratzen ditu, eta kasu batzuetan birkokatzen ditu egokiago iruditzen zaigun batzordean. Tamalgarria eta kezkagarria iruditzen zaigu adibidez euskara bera ahaztuta geratzea edo ezabatua agertzea, ez dakigu bagian peperekin lortutako akordioen ondorio izan daitekeen edo ez. Gazteriak, zahartzea aktiboak, kultura aniztasunak, berdintasunak, arlo hoiei nolako herria nahi dugun eta nolako herritartasuna nahi eta eratuko dugun adierazten dute. Hor dago gure ustez euren kokapen egokia, ez baitira gizarte zerbitzuekin lotu beharreko zerbait. Zeharka herritartasuna osatzen duten oinarrizko gaiak baitira. Horretaz gain, beste arlo batzuk proposatu ditugu, mugikortasuna, trantsizio energetikoa eta aldaketa klimatikoa, haurtzaroa eta herri etorkizuna, eta parte hartze herritarra. Udalaren antolaketak erakusten du zein arlori emango zaien garrantzia, eta udalak bere kudeaketan izango dituen lehentasunak, eta argi dago guretzat behintzat, aipatutako arloak oinarrizkoak izango direla datozen urte eta hamarkadetan. Aldaketa klimatikoa, trantsizio energetikoa eta mugikortasuna guztion agendan egon beharko liratekeen gaiak dira. Oinarritik eta zeharka landu beharko liratezkenak. Ez guk esaten dugulako, baizik eta gure planetaren etorkizuna jokoan dagoelako. Herripartaidetzaren inguruan zer esan, uste dugu ez dela oso estimatua den gai bat udalbatza honetan, baina gure ikuspuntutik benetako herripartaidetza sustatu beharko litzateke eta horren aritik ere proposatzen dugu egindakoa.
Haurtzaroa eta herri etorkizuna ere proposatu ditugu, askotan esan dugun bezala herri gero eta zaharkitua daukagu, hori denok jakin badakigu, eta herria gaztetzeko aurrengan pentsatu behar dugu, amatasun eta aitatasun lanetan erraztasunak jarri behar ditugu. Herria erakargarria egin aurrentzat eta familientzat, eta horrela eraikiko dugu gure etorkizuna. Azken urteetan kaldaian nabaria izan da eskaera hori gainera. Bukatzeko, animalien ongitasunaren arloa ere proposatu dugu, denok dakigun bezala herritar askok animaliak dituzte, eta denon arteko elkarbizitza egokia da lortu behar dugun gauzetako bat. Ez da bizikidetza posiblerik izango animalien ongitasuna ere, ez badugu bermatzen eta sustatzen, beraz, arlo horretan ere lan egitea komeni dela uste dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Egunen Anderea. Eskerrik asko, Tapete Andrea. Pues la propuesta que planteamos mantiene el mismo... Proposatu dugun proposamen honetan batzorde kopura mantentzen da. 4 uste dugu proposamen proportzionala dela gurea bezalako udalerri baterako. Eta maiztasunari dagokionez, hilan behin egitea ere egokia dela uste dugu. Eskumenen kasuan gauza bera uste dugu. Eskumenak zehaztuta ageri dira, zehetasun osoz, erabaki proposamenean bertan, tartean hori zedain zuzen ere gaur ona dakarkiguna. Erabaki proposanean bai esaten da, eta irakurri da, arloekiko erreferentzietan kontutan hartzen dela bakoitzaren edukia, kasuan kasuko dekretuaren arabera, eta, udalaren eta bere erakundeen antolaketa egitura ere aipatzen da. Eskumen guztiak ez dira bere agertzen, baina hori esaten da erabaki proposamenean. Eta gero egoki diren dokumentuetan bai agertzen dira arlo guztiak, eskumen guztiak, EH Bilduk aipatutakoak barne. Era berean, guk planteatutako proposamenean, batzordeak osatzen dituzten pertsonak talde politikoen osaerakiko proportzionalak dira. Eraginkortasuna xede dugularik. Hori gu planteatutako erabaki proposamenaren kasuan. Eta EH Bildu proposatutako zuzenketaren kasuan, hain zuzen ere, zenbait batzorderen eskumen aldaketari buruzkoa, berriro diotsuet. Proposamenean bertan, agertzen da, arloen antolakuntzaren arabera landuko direla gai horiek. Eta, argi eta garbi erabaki proposamenaren ziborri-borroan ez agertzak ez du esan nahi alde batera utziko direnik. Esaten da proposamenean bertan, zerrenda ez da hertsia. Adibideren bat jartzeagatik, zuek mugikortasuna eta trantsizio energetikoa zein klima aldaketa planteatu dituzu emendakinean eta bai gure agendan garrantzitsuak dira nola ez. Hori lurralde batzordean lantzen da aurreko legegintzaldietan egin den bezalaxe. Zuzenketan diozue zuen iritziz beren beregi agertu beharko litzatekeela, baina berriro diogu ezagertzak ez du esan nahi, landu ez denik, erantzun ez denik eta gero jaso ez denik. Gauza bera gertatzen da herritargo batzordean euskararen kasuarekin. Gobernu irekiaren baitan sartzen da arlorren baitan. Badakigu euskara garrantzitsua dela. Eta zuek esan duzuena ez da egia, ez dakizein alderdirekin itundutako ez dakizein gauzagatik kanpo utzi dugula. Ez da egia euskara oso garrantzitsua da guretzat, eta nola ez jasotzen da, arlo baten barruan sartzen da, eta lantzen da, egokiden batzordean, egokiden arlo barruan, hau da, herritargo batzordean. Eta gero, zerbitzuen kasuan, asko eta asko dira. Zuzenketan eskatzen duzue zerbitzu batzuk herritargo batzordera pasatzea, baina ez zaigu egokiena iruditzen. Esan dago arrazoi berdinagatik. Gizarte kohesiorako batzordean bi ardatzan ditu, alde batetik gizarte zerbitzuak eta bestetik eskuhartze komunitarioa osatzen duten zerbitzu guztiak. Erabaki proposamenean aipatu dira batzuk eta beste batzuk zuek aipatzen dituzue, baina guztiak barne hartzen ditu. Beraz, bai lantzen da eta xehetasun osoz
azaltzen dira aipatutako guztiak batzorde hauetan eta zuen lankidek esan dezakete gainera. Eta hain zuzen hau da beti jarraitu izan dugun irizpidea. Badakigu beste batzorde batzuetara pasatzea, herritargo batzordera adibidez, ez dela bidea izango eraginkortasun handiagoarekin lan egiteko batzorde horren baitan. Eta azken finean gizarte kohesio batzorde guztia eraberritza ez da bidea. Lehen aipatu da baita, ez dugula denbora handirik izaten galderei erantzuteko, deskonpentsatuta geratuko litzatekela, eta herritargo batzordearen kasuan, gizarte kohesioaren aldean beste gai batzuk lantzen dira horregatik, kontrako botoa emango dugu. Beste emendakinari dagokionez, ordutegiari buruzkoa, erabaki proposamenean zer esaten da. Ordua. Eta batzordekideak alkatetzako dekretuaren bidez zehaztuko direla bakoitzaren eskumenen baitan. Aurreko puntuan esan bezala, saiatuko gara ordutegia lana eta etxeko bizitza kontziliatzeko modukoa izaten guzti parte har dezagun. Adibide modura, goizeko 8:00 bilerakasteari dagokionez, udalbatza honetako talde politiko batek baino gehiagok esan izan du etzela egokiena kontziliaziorako. Nola nahi ere, lehen esan bezala, emendakin honen helburua da proposamenean bertan ardatzezten gauza bat arautzea hemen ez ditugu aipatzen ordutegiak, ez da batzordekideak ere, ez da tokia. Horregatik ez dugu aldeko botoa emango, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Emendakinaren bozketara pasatuko ginateke orduan. Hemen bi emendakin dituzute, puntu honetan, beraz lehenengo emendakinaren aldeko botua. EH Bildukoa daukogu. Kontrakoak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Bigarren emendakina bozkatuko dugu. Aldeko botuak, EH Bildukoak, kontrakoak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, honekin batera proposamena bozkatuko dugu, informazio batzorde iraunkorraren zehaztapena eta osaketa ezartzeko proposamena. Aldeko botuak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrako botuak, EH Bildukoak. Eta honekin batera, 81. puntura pasatuko ginateke, Jesusen Bihotzaren udal egoitza deritzon udalaren erakunde autonomoaren artekaritza batzordearen udala eskuordetuko duen zinegotziak izendatzeko proposamena. Proposamena alde erabakikorrean honela dio. Getxoko Jesusen Bihotza udal zaharretzea, tokiko erakundeko artekaritza kontseiluko kide ondoko zinegotzi hauek izendatzea, eta hor dago zerrendan nortzuk izendatuko da bez. Norbaiteke hitza hartu nahi du? Ez, berez bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botuak, hau batez, onartua geratzen da. Eta honekin batera, 82. puntura pasatuko ginateke, Getxoko kulturetxea deritzon udalaren erakunde autonomoaren artekaritza batzordean udala eskuordetuko duen zinegotziak izendatzeko proposamena. Proposamena alde erabakikorrean honela dio. Getxoko kulturetxea tokiko erakundearen artekaritza kontseiluko kide ondoko zinegotzi hauek izendatzea eta bertan zerrendatzen diren nortzuk. Norbaitek hitza? Ez? Bozketara pasatuko ginateke. Aldeko botuak, hau batez onartua geratzen da.
Honekin 83. puntura pasatuko ginateke. Andres Isasi musika eskola deritzon udalaren erakunde autonomoaren artekaritza batzordearen udala eskuordetuko duen zinegotzia izendatzeko proposamena. Proposamena alde erabakikorrean honela dio. Andres Isasi musika eskola tokiko erakundaren artekaritza batzordeko kide ondoko zinegotziak izendatzea eta bertan zerrendatze dira. Norbaitek hitza? Ez? Bozketara pasatuko ginateke beraz. Aldeko botuak. Hau batez, onartua. Eta honekin 84. puntura pasatuko ginateke. Getxo Kirolak deritzon udalaren erakunde autonomoaren artekaritza batzordean udala eskuordetuko duen zinegotziak izendatzeko proposamena. Proposamena alde erabakikorrean honela dio. Getxo Kirolak tokiko erakundaren artekaritza kontseiluko kide ondoko zinegotziak izendatzea eta zerrendatzen dira nortzuk dira. Hitza? Ez? Bozketara pasatuko ginateke beraz. Aldeko botuak. Hau batez, onartua geratzen da. Eta honekin 85. puntura pasatuko ginateke. Bizkaiko garraio patzuergoan udala eskuordetuko duen zinegotzia izendatzeko proposamena. Proposamena honela dio. Amaia Agirre Muñoz alkatea Bizkaiko garraio partzuergoa erakundean Getxoko udaleko ordezkaria izendatzea. Norbaitek hitza hartu nahi du? Benito jauna. Sí, nosotros en este Bai, guk puntu honetan zalantza dugu alde bozkatu edo abesten ditu. Eta ez proposamena gaizki iruditzen zaigulako, baizik eta informazioa falta zaigulako, bai puntu honetan eta bai beste batzuetan. Adibidez, uren Bartzelogan arretiratu dela, bueno, informazioa esaten dut batez ere zergatik proposatzen den pertsona hau, edo pertsona hauek, kasu konkretu honetan, alkate Andrea bera ere. Garbi geratu bedi, proposamena arrazoizkoa iruditzen zaigu, baina arrazoizkoa litzateke mugikortasunaz arduratuko den zinegotzia izatea, garraio kontuak direlako, baina esan bezala informazio hori falta zaigu, zergatik proposatzen diren izendapen hauek eta beste batzuk, objektiboki ere arrazoizkoak izan litezkelako. Hau da, egia da, bilera informal bat eduki genuela, astelehenean, eta bertan, deialdi baino lehen, esan zitzaigun, zen izango ziren, ekarriko ziren puntuak, batez ere 89 eta 90, baina beste bilarik ez da egin, geroago informazio gehiagorekin, eztabaidatu alizateko. Guk behintzat kontaktu bakarra eduki dugu gobernuarekin geroztik eta gure ekimenez izan da. Beraz, berriz diot, uste dut, hau bezalako puntu batzuetan informazioa falta zaigula eta ez du auzitan jartzen, izendapena egokia den ala ez, baina bai gustatuko litzaiguke jakitea zergatik. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Uriarte jauna. Bai, egun guztiei, alkate Andrea, eskerrik asko. Alkate Andreak azaldu zigun moduen, bilkura horretara eta zuri erantzunez batez, baina orokorrean bilkura honetara ekarri dituen proposamen guztietan aurreko legealdian izan direnak mantentzea da. Beraz, hori da batez eta aurreko legealdian gertatu zen moduan, partzuergo honetan alkatea da, alkatea bera dela proposatzen dena. Eta, egokia dela, iruditzen zaigu eta hori eta filosofia horretan mantentzea ondo joan dena, hori da proposamena, hori da guk ulertu duguna eta hori da guk gure baiezko botoa emango dugun arrazoia. Eskerrik asko.
Eskerrik asko. Ez baldin badago erantzunik. Bozketara pasatuko ginateke. Bizkaiko 85. puntua. Aldeko botuak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Kontra? Ez dago. Abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin 86. puntura pasatuko ginateke. Bilbao, Bizkaia, hau bertan bera geratu da, barkatu. 87. puntura pasatuko ginateke. Fundación Puerto y Ría de Bilbao, Bilboko Portua eta Itxasadarra Fundazioa erakundaren eskuordetuko duen zinegotzia izendatzeko proposamena. Proposamen hau da, izendatzea Álvaro González Pérez jaun zinegotzia, Fundación Puerto y Ría de Bilbao, Bilboko Portu eta Itxasadarra Fundazioa deritzan erakundean Getxoko udala eskuordetzeko. Hitza norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontra? Ez dago. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honez beste, 88. puntura pasatuko ginateke. Korporatiboak izendatzeko proposamena. Izendapena Punta Begoña Fundazioko patronatuko kide izateko da. Akordio proposamena hau da, izendatzea Ignacio Uriarte, Gonzalo Zorrillarek Erika, Mikel Bildosola Aguirre Gómez Corta, José Manuel González Mosquera eta Xavier Benito Silvaga. Hitzik norbaitek, Benito jauna. Muchas gracias, señora Alquileja. Bai, eskerrik asko. Hemos dicho también Beste urte batzuetan eta aurreko agintaldietan esan dugun bezala, egokiago iruditzen zaigu Punta Begoñako kudeak eta beste modu juridiko batean egitea, partzuergo baten bitartez eta ez fundazio baten bitartez. Izan ere, fundazio formula honen bitartez zer gertatzen ari da? Kapital pribatua sartzen ari dela proiektu honetan, baina proiektu hori oraindik ez dago ondo zehaztuta. Ez dakigu ze forma izango duen, norantz joango den, eta horregatik uste dugu kapital pribatua egotea egoera hauetan ez dela egokia, arriskuan jartzen duelako Getxorentzat garrantzitsua den zerbait kontserbatzea, Punta Begoñako galeriak, hain zuzen ere, gainera bera momentuan arriskuan egon zen leku hau Bartzeloren operazioaren eraginez. Horregatik, patronatu honen barruan lan egin nahi dugu bermatzeko galeria hauek proiektu publikoa izan daitezen eta batez ere getxoztar guztien erabilerarako. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza? Uriarte jauna. Bueno, no veía motivo, o no adelantaba motivo para tener que intervenir. Ez nuen ikusten arrazoirik bertan parte hartzeko, baina fundazioaren aipatu da, eta nik uste dut lan egiten ari dela. Estatutuek beraiek bermatzen dute parte hartze publikoa nagusi izango dela, gehiengo izango dela, beraz zure kezka hori konponduta dago, eta zure zalantza guztiak erretiratu ditzakezu. Estatutuak irakurrita ikusiko duzu konponduta dagoela. Hala eta guztiz ere, uste dugu lankidetza publiko-pribatuak ere tokia eduki behar duela. Irekita dago horretara, baina beti ere bermatuta fundazioaren kontrola esku publikoetan egongo dela. Beraz, ez arrez, animo eta bide polita daukagu fundazioan, eta gure udal ondasun guztiaren etorkizunean. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak.
Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildukoak ditugu. Kontra? Ez dago. Abstentzioa Elkarrekin Podemos. Honekin 89. puntura pasatuko ginateke, udaleko behin-behineko plantilla onesteko proposamena. Proposamena... 89. Bai, 89. Proposamenaren alde erakurri aurretik bakarrik gauza nabardura bi aldu jaten esateko tituloa Getxoko udaleko behin-behineko langileen plantilla gehitu behar da eta ondorioz lanpostuen zerrendaren aldaketa bertan agertzen da. Baina, izena ondo jartzeko. Eta bigarrena, azalpen zatian ez alde erabakikorrean, azken horreko paragrafoan honako hau dinoenean, era berean proposamen hau erabakitzeko aurrekontu zuzkidura dagoela adierazten da, horretarako udal kontu hartzailetzaren ziurtagiria erantzi da, eta honako hau esan behar du. Proposamen honek dagokion aurrekontu konsignazioa izan beharko du udal aurrekontuaren lehen kapitularen barruan. Horrek gauza bi, aldatuko direz, baina aldera erabakikorrean ez dauka inolako eraginik. Proposamena zer dino. Behin-behineko langilei plaza hauek ematea. Alkatetza, bi alkate aholkulari lanaldiaren 100%, eta lanaldiaren 150%. Osoko bilkura osatzen duten talde politikoak, 3 aholkulari lanaldiaren 100%, bederatzi udalkide dituen talde politikorako. 2 aholkulari 100% lanaldiarekin eta plaza bat gehiago 150%, 6 udalkide dituen talde politiko bakoitzerako. Eta lanaldiaren 100% aholkulari bat 3 udalkide dituen talde politikoarako. Behin-behineko administrariak alkatetzarako plaza bat eta udal talde politikoei atxikiteako 5 plaza, kooperatibo bat edo gehiago dituztenak. Plaza hauek lanaldi osokoak dira. Bestela, lanaldi osoko plaza bakoitza 2 lanaldi erdi bihar daiteke. Akordio horrek orain arte zeuden behin-behineko langileen plantillako plazak automatikoki amortizatzea dakar honako kode hauekin, zerrendatzen dira kodeak. Bigarrena, alkatetza arloari atxikitako lanpostuen zerrendan aurreko atalean adieraziteko lanpostuei dagozkien kodeak dituzten lanpostuak sortzea. Alkatetza 2 alkate aholkulari lanaldiaren 100%, lehen esandako gauza bera, baina horra agertzen dire ze poste kodigoa dire. Akordio horrek, orain arte zeuden behin-behineko langileen lanpostuen zerrendako lanpostuak automatikoki amortizatzea dakar, eta jartzen da ze kodeak amortizatzen dira. Aholkularien lanaldi erregimena hasierako aukeran aldaketaren bat eginez gero, bat 100%ean edo 2 150%ean, haren proposamenerako legitimazioa duten talde politikoek langile postu zerrenda automatikoki aldatuko dute, haien eskarekin bat etorriz eta horren berri emango zaio udalbatzari. Behin-behineko langile lanpostuen zerrenda agertzen da erazkin moduen, akordioen azkenean, eta gero urteko ordainsari gordin hauek ezartzea lanaldi osoko behin-behineko langileentzat. Aholkulari kategoria 62.409,09 euro hileko 4 ordainsaritan banatzekoak. Administrarien kategoria 37.751 euro hileko 14 ordainsaritan banatzekoa. Lanaldiaren 150%eko dedikazio adierazeteko zenbatekoetan 150%rekin ordainduko da. Aurreko idatz-zatietan ezarritako ordainsariek alkatetzaren dagokion dekretuan agertzen den izendapen datatik aurrera izango dituzte ondorioak. Laugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eta udalaren iragarki taulan eta web horrean argitaratzea. Bosgarrena, alkateari ahalmen ematea erabaki hau benetan betetzeko behar diren neurriak argitzen. Hemen ere emendakinak dauzkagu, beraz elkarrizketari emango diogu hasiera. Hitz hartuko duzu, ezta, Benito jauna?
Bai. Sí, gracias, señora. Bai, eskerrik asko. Llegamos a uno de los puntos más Bueno, importantes de este bilkura honetako puntu garrantzitsuenetako batera iritsi gara. del personal. Ez bakarrik aldi baterako langileen banaketa erabakiko dugulako, baizik eta batez ere aukera bat dutelako hiritarrek jakiteko nola artikulatuko diren gehiengoak udal etxe honetako osoko bilkuretan. Lehengo egunean ikusi genuen EAJak eta Alderdi Sozialistak indako ituna, eta gaur gobernu horrek erakutsiko digu zein den bere bazkide lehentasunezkoa legealdi honetarako, eta zoritxarrez hiritarrek ikusiko dute lehentasunezko bazkidea izango dela Voxekin estatuan ituntzen ari direnak. Hau da, hainbat erakundetan jende matxista, xenofoboak, txertuen kontrako lagunak ipintzen ari dira, Alderdi Popularra, horiek izango dira beraz gobernu honen lehentasunezko bazkideak. Eta hori ez da sorpresa. Izan ere, legealdi guztietan, antolaketa osoko bilkura guztietan, horrela adostu dute Alderdi Popularreken. Soldata handiak banatzen direnean, honena eskuinarekin egitea izaten delako. Beraz ez da, harrigarria, EAJak hori egitea, baitun naturala delako berarientzat, baina Alderdi Sozialistarentzat lotsagarria izan beharko litzateke. Eta horri buruz, esan nahi dut, politika gintzan lagunak, bide lagunak, kontuz eta printzipioi arabera aukeratu behar dela. Badakit zer esango diguten, ez dago lainolako akordiorik, baina nien naiz inozua eta jendea ere ez da inozua, eta bistan da zer ikusiko dugun. Hau da, ez dela abstentzio bat besterik gabe akordiorik ez dagoelako. Hemen gobernu akordio bat egongo da, Alderdi Popularrarekin. Eta proposamenean sartuz, proposamenak ez dauka inolako irizpiderik. Berez desproporzionaltasuna eta gehiagizko gastua besterik ez dago. Pentsa, gobernuak bere buruarentzat 6,5 aholkulari bere ganatzen ditu eta 5,5 EAJarentzat. Hau da, gobernuaren 1,95ak aholkulari 1,95 eramaten du. Irizpidea esan digute dela, aholkulari bat 3 zinegotzi bakoitzeko. Baina hori ez da gertatzen Alderdi Popularrarekin edo EH Bildurekin. Alderdi Popularrari 5 ematen dizkiote eta irizpide horren arabera 2 besterik ez ziren. Edo proportzionaltasunaren arabera gure taldiare erdia legokiguke eta 0 hutsa ematen digute. Badakigu talde txikia garela, baina akordioan geometriarako gure garrantzia daukagu. Eta talde txikia izan arren, 4 gara eta 1,5 aholkulari banatzen ari bazarete, horren 4 da 0,5. Beraz, gure taldeari gutxienez aholkulari erdia legokiguke, ez badiguzu eman nahi, banatu ezazue kopuru txikiago bat, eta ez banatu bakarrik zuen artean baliabide ekonomiko horiek, eta baliabide personal horiek, izendapen horiek atzamarrez eginda. Eta azken batean zer ikusten dugu hemen, berriro ere saiatzen ari zaretela koalizio hau itotzen, Getxoko udaletxe honetan, eta horregatik oso ohoratuta sentitzen gara eskuinarentzat eragozpen bat balin bagara, baina gure lanean jarraituko dugu eskubideak babesten, zerbitzu publikoak babesten, naiz eta hemen oposizioa isildu nahi duzuen. Emendakinaz edo zuzenketaz gain, soldatak 120 gutxitzeko proposamena ere aurkeztu dugu, ikusten dugu 60.000 euroko soldatak daudela aholkularentzat, 75.000
bauzara malentzat, kontuan izan da, 15.000 euroko soldata dela gutxienekoa eta bataz bestekoa 52. Beraz, aholkulari batek bataz besteko Euskadiko soldataren bikoitza hartzen du. Eta beraz, hori ez da hiritarrak ulertu ezaken zerbait. Bai, bukatzera noan, guztiagatik esan behar dut, soldatak murriztuta gutxienez 1.500.000 euro aurreztuko genituzkela, eta batez ere politika, zerbitzu publiko bat bezala erakutsiko genuke. Beste norbaitek? Ez? Bildoso... A ber... Berriak zari, así que jarriko zaizu zera Zelaia, ezta? Zelaia Andrea. Etorri zinan behin, Olaia, etorri zinan behin osoko, bai, baina behin hitz egin genuen. Horatzen dut. Bale, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Zelaia Andrea. Bueno, puntu honetan, guk hainbat zuzenketa egiten ditugu, eta, Podemosen aholkulariaren inguruan, gobernuak jartzen dituen trabekin, uste dugu ez dela zentzuzkoa Elkarrekin Podemosek aholkularirik ez izatea. Lana ondo egin ahal izateko, aholkulari bat behar du, bai, ala bai. Are gehiago, horrek ez du inolako zentzurik ikusita zein den proposatzen den aholkularien banaketa, kontuan izan da aholkulari kopuruaren muga oraindik urrun dagoela. Aholkulariak murriztekotan, gobernu taldearen aholkulariak izan beharko lirateke. Egoera honetan, oposizioko taldeei baliabideak murrizten zaizkigu, gure lana oztopatuz. Hala ere, guk ez dugu planteatzen inori murrizketarik egitea, gain honetan, baina bai uste dugu, Elkarrekin Podemosek aholkulari bat eduki beharko lukeela. Eta aholkularien soldaten inguruan, aholkularien soldata 20% jistea proposatzen dugu, soldata guztien jitzierarekin egin dugun bezala. Izan ere, soldata hauek kantitateak gehiagiozkoak iruditzen zaizkigu. Zinegotziok herritarrek aukeratzen gaituzte, eta aholkulariak ordea alderdi bakoitzak aukeratzen ditu. Horregatik ez dugu zentzuzkoa ikusten, aholkulariek zinegotziek baino gehiago kobratzea. Eta are gutxiago, planteatzen dituzten kopuruak. Gainera izan behar dugu, proposatzen dugun soldata, gure ustez oso soldata duina dela. Ardura gehiago duten udal langileen parekoa, eta batzuetan hori baino gehiago. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Araudiak gehienez 25 behin-behineko lanpostu hementzen ditu, lanaldi osoan, Getxoko udalean. Proposamena guztira 17,5 lanpostu ditu, hau da, legezko hienekoa, baino 130 gutxiago. Eta horrela daude emanatuta. Niot hau argitzeko, gauza batzuk bota dira, eta nik zenbaki garbiak botako ditu. Para los grupos políticos, en función de su representatividad electoral, Talde politikoentzat, bakoitzaren ordezkaritza mailaren arabera, 14 postu, 6 administratibo izateko eta 8 aholkulari izateko. Beti ere, ordezkaritza mailaren arabera. Beraz, EAJ-PNV 4, Alderdi Popularrak eta EH Bildu 3,5 bakoitzak, PSE 2 eta Elkarrekin Podemosek 1. Beraz, EAJ 4, EH Bildu eta PP 3,5, gero Alderdi Sozialista 2, Elkarrekin Podemos 1. Alkatetzarako 3,5 postu, administratibo 1 eta 2,5 aholkulari. Hau da, portzentaiatan izendatu daiteken kopurua unara geratuko litzateke. 156 izango lirateke eta honela banatuta geratuko lirateke. EAJ-PNV 128,57. Berez emaitza 32,55 zenean, beraz gutxiago tokatzen zaizkio.
emaitzekin konporatuta. Beste alderdi guztiek handiagoa daukate, berez emaitzak baino gehiago. Alderdi popularrak, beti ere, behin-behineko langilei buruzari naiz. Alderdi popularrak 25 emaitzak, hauteskundeetan 22 izanik, Bildu 25, emaitzetan 20 izanik, alderdi sozialistak 14,28, emaitzetan 10,42 izanik, eta Elkarrekin Podemos 7,14, bere emaitzetan 5,70 izanik. Biztan da, banaketa hau ongi dagokiola azken hauteskundeetako botuen emaitzari, eta beraz EAJ PNV da hain zuzen ere talde bakarra pertsonal gutxiago dagokiona, berez dagokiona baino. Eta alkatetzakoak 4,4 dira, gainontzeko 30 pasatzen da ez erabiltzea, naiz eta legearen arabera egin daitekeen. Baina uste dugu ez dela aurrekontu guztia gastatu behar. Atal honetan iritsi liteke maila handiago batera. Zuzenketei dagokienez gure jarrera da langileen plantilla ez handitzea, eta horregatik ezetz bozkatuko digu Bilduren eta Alderdi Popularraren proposamenei langile kopurua igotzea ekarriko lukeelako. Ezetz esango digu Bilduren bigarren zuzenketarei hain zuzen ere EAJ-aren kalterako eta Elkarrekin Podemosen alderako desoreka bat geratuko litzateke. Bilduren proposamenaren arabera EAJ-aren taldeak 22,22 izango luke, beraz Bildu baino gutxiago. Beraz, behin-behineko pertsonal gutxiago izango genuke, osoko bilkura honetako 3. taldeak baino, ez zaigu iruditzen hori proportzionatua denik inondikan ere. Eta gainera, Elkarrekin Podemosek bere dagokion baino 2 aldiz handiagoa edukiko luke kopurua. Soldaten proposameni dagokienez, esango nuke funtzionarioen maila bereko proposamenak direla, bakoitzaren kategoria kontuan izan da. Gure ustez, udal plantillak jasotzen dituen soldatak egokiak dira. Mailan duten ordezkaritzekin negoziatu eta adosten dira. Eta gainera, udalbatza honetan bertan urtez urte onartu dira aho batez edo adostasun zabalarekin. Hori horrela izan da, egokitzat jotzen ditugu behin-behineko langilentzako soldata referentzia gisa. Udal langileen soldata. Hau da, administratibo kategorian, administratibo kategoria funtzionari direnean, eta goi mailako teknikariak edo asesoreak edo aholkulariak deritxonak, goi mailako teknikariak eta soldata bereia dira. Hori da gure arrazonamendua. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez bali badago hitzik, bozketara pasatuko ginateke, beraz 89. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bai, eskerrik asko. Contestar algunos de los argumentos que... Eskerrik asko mandizkegu zuen erantzunengatik, baina nik uste dut hemen modu interesatuan nahazten ari direla langile administratiboak eta aholkulariak proposamen honetan. Hau da, 17 aholkulari izango balira oroar, EAJ-ko bozeramalak esan bezala, orduan proposamenaz da dila izan banatuta administratiboak eta aholkulariak zergatik ez da horrela egiten, ez direlako antzeko karguak, gu bakarrik ari gara aholkulariei buruz. Zama administratiboa talde guztiek daukatelako, eta aholkularitza politikoaren beharrak ere bai. Beraz, hori proporzionalki egiten bada, izan dadila proporzio erreala, ez baita egia. EAJ dela talde bakarra, dagozkion baino aholkulari gutxiago dituna, are gehiago ditu, lehenago esan bezala, 11,5 aholkularitatik, EAJ-aren ordezkaritzaren arabera, 4 tokatuko litzaizkioke, eta realitatean EAJ-ak 5 erdi ditu, eta guk bapez. Beraz, gero, soldatak, nahaztu dituzu, dienak eta ez direnak, zer den funtzio publikoa, funtzionarioak, eta gero, zerbitzu publikoa. Kargu politikoen kasuan,
ezin da nahasketa hori egin. Gure ustez politikarien soldata ez doala negoziazio sindikal baten bitartez. Funtzionarioen kasuan bezala, beraz, guk hemen ez dugu zerbitzu bat egiten oposaketa baten bitartez eta estatuaren interesei zerbitzeko konpromisoekin. Gure kontratua da bozkatu diguten hiritarrekin, beraien interesak defenditzeko eta benetan materialki zaila iruditzen zait ulertzea hiritarrek ehuneko 35.000 euroko soldata bataz beste izaten duela eta hemen 75 izatea. Iruditzen zait hori nekez ulertu daitekeela. Beraz, proportzionaltasunari buruz hitz egin nahi badugu, egin dezagun beti ere egiaz, eta soldatei buruz nahi badugu hitz egin, argi utzi dezagun beti ere eredu izan behar dugula. Eskerrik asko, beste norbaitek? Bai, Zelaia jauna, Andrea? Bai, bueno, eztabaidan asko sartu gabe, bakarrik apunte txiki bat. Proportzionaltasunaren inguruan hitz egin duzu asko, eta, bueno, bakarrik esatea, ea hori beti erabiliko dan. Beste norbaitek? Uriarte jauna? Sí, yo también, por hacer alguna puntualización que se dice... Bueno, nik neuk ere zerbait esatearren. Elkarrekin Podemosen bozeramaileri zera erantzungo diot mesedez ez nahaztu kargu publikoak, hauteskundetan hautatutakoak, behin-behineko langileekin. Quien lo quiera escuchar, se va a liar un poco. Beste lentzuten ari dena nahaztuko da. Beste punto bat daukagu gero behin-behineko langileentzat. Langile hauen kasuan zer esan dezakegu? Ba, eguneraketa bat egin dela, eta antza denez kontutan ez da hartu nahi kasu batzuetan. Gauza bada, oposizioko taldeen egoera. Oposizioko taldeak ez daukate kargurik udal gobernuan. Gainerako udal taldeek bezalase, gure kasuan bezalase, ni esate baterako EAJaren bozeramailea naiz eta alderdiko lana egin behar dugu eguneko 24 orduetan, baina horrez gain, zenbait pertsonak, zenbait udal taldeek aurreko guztiaz gain, beste lan bat egin behar dute. Ese personal eventual que se destina a la labor. Eta behin-behineko langileria honen kasuan, ba, bueno, udaltaldei laguntza emateko daude. Eta zifretan ikusi duzuenez, behin-behineko langileria osoaren zifra kontutan hartuta ez da ba zifrarik esanguratsuena. Zerbait positiboa nabarmentzearren. Elkarrekin Podemosen bozeramaileak balorazio politiko batzuk egin ostean adierazi du eskubide sozialen alde lan egiten jarraituko duela eta aurrerapen sozialaren alde. Espero dugu horrela izatea, akordioetan ez dugu hori ikusi eta ez dugu ikusi akordioetan erabaki irmorik hartu denik, ba bueno, adostasuna lortzeko. Gu gure partetik ba prest gaude lan egitera, baina espero dugu asmo modura agertzen duzuena gero benetan gauzatzea, koherenteak izatea esandakoaren, gu benetan posik egongo gara akordioak lortzeko zentzu horretan, beti alase izan baita, eta alase egitea komeni baita, gure herrialdearen berme sozialak kontutan hartzeko. Mila esker. Eskerrik asko, beraz, enmendakinaren bozketara pasatuko gara, lehendabizi Elkarrekin Podemosen enmendakinak bozkatuko ditugu, beraz, lehenengoa, enmendakinaren aldeko botuak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bigarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Orain EH Bilduren enmendakinak bozkatuko ditugu. Lehenengoa, alde, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ditugu. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea ditugu. Bigarrena, alde,
EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta hirugarrena eta azkena alde EH Bildu, alde Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontra Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin 89. puntuko proposamena bozkatzera goaz. Bai. Udaleko behin-behineko plantilla onesteko proposamenaren bozketara pasatuko gara. Beraz, proposamenaren alde, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontra EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honez beste 90. puntura pasatuko gineateke. Arduraldi esklusibo eta partzialeko erregimenean egin diren karguak zehazteko eta horien ordainsariak bertaratzen eta kalteen ordainen zenbatekoa eta udalkien akordio ekonomiko osagarriak finkatzearen proposamena. Proposamena honela dino, lehenengoa. Ondoko udalkarguei dedikazio araubide hau erreitzea. Alkatea osoa. Gobernu batzordeko kideak 5 gehienez osoa. 3 edo gehiago taldekide daukan udal taldeen bozeramailea osoa. 3 baino gutxia udalkide duen udal taldearen bozeramailea partziala 50%. Oposizioko lehen taldea kide bat dedikazio osoaz. Udal talde 6 edo kide gehiago dituena eta gobernu batzordean parte hartzen ez duena, kide bat dedikazio osoaz. Area bateko zinegotzi ordezkatuak gehienez 4, partziala 50%. Dedikazio esklusiboa 2 zatitan banatu ahal izango dira. 50%an udal taldek hala eskatzen badute ordainsariak doituta. Era berean, alkatetzak 50%ko 2 dedikazio partzial bildu ahal izango ditu dedikazio esklusibo bakarrean. Arduraldi esklusibo edo partzialeko erregimenaren egiten diren karguak zein horiei erletetako ordainsariak Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarki taulan eta udal webgunean argitaratuko dira. Dedikazio araubide oso eta partzialean lan egiten duten karguek ezin izango dute jaso inolako dietarik udaleko organoetara edo udalaren administrazio instituzionaleko organotara joateagaitik. Dedikazio partzialeko araubidean betetzen diren karguek gutxieneko dedikazio bat daukate. Ondoko hau izango da, udal langileen urteko lansaio normalizatuaren erdiaren baliokidea. Bigarrena. Dedikazio osoa edota alde betekoa duten udalbatzako kideen ordainsariak ondoren azaltzen denari jagarreki finkatzea. Alkatea urteko ordainssaria 89.098,20 eurokoa. Gobernu batzarreko zinegotzia urteko ordainsaria 75.301,20 euro. Talde politikoaren bozeramaile den zinegotzia urteko ordainsaria 75.301,20 euro. Zinegotzia urteko ordainsaria 59.201,15 euro. Zerbitzu arloko zinegotzia 50%, urteko ordainsaria 36.650,80 euro. Ordainsari horiek urtero eguneratuko dira Eusko Jaurlaritzako karguen ordainsariak eguneratzen diren moduan. Aipatutako zenbatekoetan ez dira sartzen 3 urtekoen zenbatekoak. Hirugarrena. Bat, bertaratzeagatiko dietak finkatuko dira
ez arduraldi esklusiboa eta ez partziala ez duten udalkideentzat. Kide anitzeko organoen saietara joteagaitik udalkide kargua betez. Dagozkion pertsona fisikoan ezarritako zergari lotuta egongo dira. Osoko bilkura 882,35 euro. Ezoiko osoko bilkura 277,32 euro. Informazio batzordea 110,83 euro. Tokiko gobernu batzordea 184,11 euro. Tokiko erakunde autonomoaren kontseilu artezkaria edo batzar artezkaria 110,83 euro. Aurrez aipatutako erakundetako presidenten bertatzeagatiko dieten zenbatekoa 20%an handituko dira. 3. Dietak urte bakoitzaren hasieran eguneratuko dira Getxoko udalako langileen ordainsariak aurreneko urtean izan duten 100%. 4 udalkidek bertaratzeagatik urtero jaso dezaketen gehienezko zenbatekoa honako hau da, 15.000 euro urteko. 4. Udalkidek eskubidea izango dute bere kargoak gauzatzenean sortutako gastuengaitik kalte ordaina jasotzeko administrazio publikoetan oro har aplikatu beharreko arauei jarraikiz. 5. Arduraldi esklusiboa edo partziala duten udalkidek behin-behineko eta aldi baterako ezintasuna izanez gero, eskubidea izango dute laguntza ekonomiko osagarria jasotzeko Getxo udaleko gainerako langileen bezala. 2. 3 urtekoa jasotzeko eskubidea aitortzen zaie dedikazio esklusibo edo partzialeko erregimenean dauden korporatiboei baldin eta langile publiko gisa sortu badituzte dagokien dedikazio 100%. 3. Udalkidek eskubidea izango dute istripuen asegurua eta bizia segurua izateko, bai eta gabonetako oparia jasotzeko ere Getxoko udalaren Getxoko udalaren zerbitzura lanean ari diren gaineko langileen baldintza berberetan. 6. Erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean, udalaren iragarkiolean eta udalaren webgunean argitaratuko da. 7. Alkateari eskumena ematen zaio bere karguaz baliatuz, nahi beste neurri hartzeko akordio hau eraginkortasunez bete dadin. Norbaitek hitza, Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Andrea. Guarda estrecha relación con el Puntu hau, anterior y erabat lotuta dago aurrekoarekin. también guarda la misma desproporcionalidad. Kasu honetan ere, desproportzionaltasuna ikusten dugu, arbitrariotasuna, eta beti ere, oposizioari egiten dio kalte, gure kasuan, Elkarrekin Podemosi behintzat kalte egiten dio. Zergatik, udal talde politiko guztien artean, bozera maietza batzuk banatu dira, dedikazio desberdinarekin, baina gure udal taldearen kasuan 150%ko dedikazioa izango du bozera maileak. Zera galdetu nahi dizuet? Argitzerik izango zenukete hurrengo hau? Talde batean, kide bakarra badago, zinegotzi bakarra eta bera bozera maile bada, horrek gutxiago egin behar du udaltalde politiko handiagoekin alderatuta, ala? Azken finean nire ustez lana berbera da. Funtzioak eta behar izana berbera dira. Dedikazio aldeti baita. Bozera maile guztien kasurako. Era berean, udalbatza honetan oposizioko 3 udaltaldeek ardura eta gaitasun berbera dute akordioak aurrera ateratzeko. Esta cuestión que estoy comentando es cierta si consideramos Komentatutakoa ondo legoke kargu publikoa bera zerbitzu publikoa izango balitz. una vía de enriquecimiento con sueldos tan elevados como los que se están Soldata altuak adosten ari gara eta horrelako kargu publikoa balitz, udaltalde txiki baten bozera mailarena zentzua izango luke. Udal kargu publikoek, ordainsari bat eta oposiziokoak, dutena. Historiari erreparatuz gero Ciudadanos izan zen, bozera maile bakarra eta zinegotzi bakarra izan dako udaltaldea. Eta 100% dedikazioa izan zuen, guk 150. Eta benetan, arro gaude
eskuina molestatzeaz. Hala egiten jarraituko dugu. Aldi berean, akordioak lortzeko prest egongo gara. Uriarte jaunak esan du etapa berri bat hasiko dela akordioak lortzeko. Baina gaur zer ikusten ari gara, etapa hori nolakoa izango den. Zuen kasuan behintzat, Alderdi Popularrarekin lortuko duzu akordioa. Abascal jarri nahi dute, presidente orde modura, eta hoiekin heldukoz dira akordioetara. Eta zuek hoiekin baita. Eta gainera, aholkulari pila eta liberazio pila eskainiko dizkiezue. Horixe bada bidea, akordioen etapa honetan, berritxarrak dira getxostar guztientzat. Gure emendakinen kasuan, puntu honetan behintzat, bozeramaile bakoitzaren dedikazioa proportzionaltasun handiagoz banatzea nahi dugu eta soldatak 120 murriztea. Kasu honetan aipatu behar dugu alkatetzaren soldata. Aurten, beste behin, alkatearen soldata 89.000 eurokoa izango da urtean. 900 euros menos que el sueldo del presidente del gobierno. Gobernuko presidenteak duen soldata baino 900 euro gutxiago. Da ikusita legegintzaldi honetan, Agirre Muñoa Andreak alkateza moduan, zer nolako postua duen, egia da alkate izateak erantzukizuna eskatzen duela, lankarga handia dela, denbora eta esfortzu handia eskatzen dituela, eta etzaigu gaizki iruditzen ordainsaria horren araberakoa izatea. Baina, aldi berean, ezin dugu esan alkate honek duen lankarga gobernuko presidenteak duen lankargaren parekoa denik. Ez da soldata koherentea, ez da egokia. Zentzu horretan, koherentzia eta neurriz jokatzea eskatzen dizuet. Horrela egin izanez gero, ezinez gero, beto esan da, eskatuko dizuet, mesez, kontu zibiltzeko emandako irudiarekin, azken finean presidentea, gobernuko presidentea duen soldataren pareko soldata duen alkate bat izatea ez da batere koherentea. Eta ez da itxuratzua ere. Beste norbaitek? Bai, Rodríguez jauna. Bai, egunon. Zinez esaten dizuet, ni pentsatzen nuela, edo itxaropentu nintzen gauzak aldatuko ote ziren, baina gehiegi ez direla aldatu. Eta ez dut esaten Alderdi Popularrarekin lortu zuen akordioagatik, hori ohikoa da, beti dirua banatzerakoan Alderdi Popularrarekin egiten duzue akordioa patrikak betetzeko. Kontua da gero, hemen entzun diren hitz batzuk aintzat hartu beharko direla. Yo estoy dispuesto. Ni pres nago, pres gaude gu guztiok akordio hitz egitera, baina ezin dugun egin zera da. Beti esan akordio falta dagoela beste norbaiten erruz. Behar badan norberak egin jakoari ere erreparatu beharko diogu. Iraganari begiratu. Egia esan oraindik gogoan dut osoko bilkura honetan behin gertatutakoa. Esan nuen EAJ-tik prepotentea zirela. Eta gehiengo osoak bukatuko zirela. Eta iritsi da momentu hori. Baina ni prest nago beste zerbait egiteko. Oso ondo iruditzen zaigu karguen banaketa, behineko langileen kasuan, zein kargu publikoen edo dedikazio esklusiba dutenen kasuan, hauteskundetako emaitza kontutan hartzea, proportzionaltasunez jardutea. Irizpide hori izango baita, oso ondo. Eta espero dugu, gero partzuergorako ordezkariak aukeratzeko orduan, kendu den puntu horretan irizpide bera jarraitzea. Izan ere, azten bagara irakurtzen. Zenba liberazio dauden kargu publikoen kasuan, zenba proposatzen diran behintzet udal honetarako, 15,5 dira. Eta tokiko erakunden oinarren araubide legeak zer dio? 15eko izan behar denez, gehienez ere, ez 15,5. Hau egin zen 2019, ez, 2015-2019 legegintzaldian. Eta gero, idazkari jaunak bestelako interpretazioa egin zuen. Esan zuen, Manu honen interpretazioa aldatu zela eta orain 15,5 izan daitekeela. Legeak berak, gehiengoa 15koa dela esan arren udal honetarako. Esango digute, nola egingo duten. Gure proposamenari helduz berriro ere, soldata murriztu nahi ditugu 100 zinegotzi liberatuen kasuan.
kasuan izan ezik. Zergatik balen esan dugu, ez duelako zentzurik. Por voluntad popular, Herriak aukeratutakoa izan den pertsonak ez du adedo aukeratu direnak baino gutxiago kobratu behar. Eta udal langileekin alderatzeak ere ez du zentzurik. Izan ere, adedo aukeratuak izan direnak, aholkulariak tartean, ez dakigu zein titulazio duten, baina udal gobernuan eskatzen da. Adibide bat jartzearren baino ez. Beraz, guretzat ez du zentzurik eta horregaitik nahi dugu, zinegotzien soldata ehuneko 15 jaistea, aholkularitza zerbitzua jasotzen duen horrek ez dezan izan soldata altuagoa. Bestalde, muga bat ezartzen da hemen. Lile legeak ezartzen du hori, korporatibo edo zinegotzi batek urtean jaso dezaken gehieneko kopurua, eta zer ikusi dugu aurreko legegintzaldian? Toki araubidaren oinarrien legearen kontra doala, zinegotzien eskubideen kontra, eta autoantolaketarako eskubidaren kontra baita. Izan ere, muga hori izango balitz, udal talde batek ezingo du bere buru antolatu. Aurreko legegintzaldian, Podemoseko ordezkari batek eta nik neuk 5 hilabete igaro genituen batzordetara eta osoko bilkuretara joaten ezer kobratu gabe. Eta toki araubidearen oinarrien legeak beren beregi dio nik kobratzeko eskubidea dudala. Ez da diru kontua. Azken finean nik kobratzen dudan guztia EH Bilduk darama, 80 behintzat, beraz ez da diru kontua. Kontua da ezin dugula asmatu inongo araurik behin eta berriro oztopoak jartzeko. Batez ere oposizioari. Beraz argi dago. Kargu politikoa proportzionaltasunez banatzea nahi dugu, badakigu gobernu taldearen lana garrantzitsua dela eta ulertzen dugu alkatea liberatuta egon behar dela beste bi pertsonarekin. Ez ahaztu gainerako zinegotziok udal langile kopuru mugatu batengana jo dezakegula eta bestela berdina gertatzen gobernu taldearen partetik, eta hemen eskatzen duguna da 12 liberazio gehiago ematea, baina proportzionaltasunez. Azken finalen Ignacio Uriartek proportzionaltasuna aipatu du, eta esan duenez, 3,5 duenaren kasuan horren erdia bi da, hori izan du. Hori ez da oso proportzionala, ez da 3,5-etik 2 izatea batez bestekoa. Beste norbaitek, Uriarte jauna. Alkate eskerrik asko. Hitza hartu duzuen bozeramaile guztioi ere eskerrik asko, zuen ekarpen guztiengatik. Hauteskundetako emaitza kontuan hartuta eta udal kargu publikoen liberazioei buruzko araudia orokorrean, ze arau batzu dauz. Kontutan hartuta, gure ustez proposamena proportzionatua dela uste dugu. Udal talde guztiek bere lana hautestontziek emandako dedikazioarekin eta ordezkagarritasunarekin egin ahal izatea bermatzen dau, eta udal gobernuak bere kudeaketa lana berme osoz egiteko aukera ematen dau. Hori ere garrantzitsua baita. Batzuei askotan asto egiten jake, zuei kasu honetan ez, baina beste batzuei igual bai. Así pues, los 5 grupos municipales... Ala, 5 udal taldeek bozeramaile liberatu bat aukiko dute dedikazio osoarekin. Honela geratuko litzateke, EAJaren kaso izango litzateke, Alderdi Popularra, EH Bildu eta PSE. Eta Elkarrekin Podemosen kasuan, 150eko dedikazioa. Aurreko hauteskundetan lortutako emaitzak ren arabera zinegotzi bakarra duelako. Udalerri guztietan, udal talde guztietako bozeramaile guztien kasuan ez da horrela gertatzen, baina Getxoren kasua da. Hori guztia, oreka bermatzeko oposizioaren eta udal gobernuaren artean. Eta ideia guztiak bermeekin defendatu alizateko, baita kudeaketa bermeekin egin alizateko ere. Oposizioko lehenengo alderdiak, Alderdi Popularrak, zinegotzi liberatu gehigarri bat izango du. Eta bai, EH Bilduk esandakoaren kontran bai Lile kontutan hartzen dugu, araudi guztia, osotasunean, eta gai guztietarako, baita dieten limitea jartzeko ba ere.
Oposizioan egon arren gobernuan kargurik ez duten pertsonentzat ere, jakinda talde barruan jada liberazioa dituztela, EH Bilduren kasua izan da, hoien kasuan horregaitik pentsatu dugu dieten mugak hoiek izatea. EH Bilduren kasuan uste dugu nahikoa dela Getxo bezalako udalerri baterako. Oposizioan daudela jakinda eta 6 zinegotzirekin. Esan bezala Lile legea bere edukiak kontutan hartu ditugu EH Bilduk antza ez guk bai. Zeikide dituzten bi taldeek, Alderdi Popularra eta EH Bildu, liberazio gehigarri bat izango dute bakoitzak, hauteskundeetan jasotako emaitzen arabera, eta bukatzeko alkate andreak eta udal gobernuan diharduten zinegotziek, hemen badirudi udal talde ez baino ez dugula hitz egin behar, osoko bilkura honetan, baina gero udalerria gobernatu beharra dago. Ez da herritarrekin egotea bakarrik, behar izan erantzutea bakarrik hori udal talde guztiok egiten dugu, oposizioak baita, nola ez proposamenak egin, udalerria hobetu, baina gero gauzatu behar dira, gobernatu behar da. Gero funtzionario talde guztiarekin egon behar da, herritarrekin baita norberak bere arazo eta baliabidea dituelako, eta horrez gain proposamenak egin behar dira osoko bilkura honetara ekartzeko. Hori oposizioko talde batzuei behintzat diskurtsoan ahaztu egiten zaie. Baina mesedez ez ahaztu. Udal gobernuak erabaki proposamen bat ekarri du liberazio konkretu batzuk eskaintzekoa, lana egin ahal izateko, eta horrela alkatea joango da zehazten zein dedikazio izango den kasu horietan, kasuan kasu. Emendakinen kasuan zer esan? Ez gaude ados EH Bilduren proposamenarekin, liberazio gehigarri bat eskatzen dute eta eskatoz basdorrekin. 3 zinegotzi liberatu nahi dituzte, egia da Alderdi Popularraren kasuan beste bat eman dezakegula, baina proposamenean esan dugun bezala ze liberazio gehigarri hori aplikatu da oposizioko lehenengo taldea delako. Eta aipatu beharra dago legerian jasota dagoela aukera hori. EH Bilduk boto gehiago lortzen baditu Alderdi Popularraren aldean eta oposizioko lehenengo taldea bihurtzen bada, kontutan izango dugu, baina horretarako hauteskundeetan, boto gehiago lortu behar. Horrela erabakitzen da. Gogoratu beharra dago baita kontzeptu hori. Oposizioko lehenengo taldea izatearena ez dugu uste ez da ordezkaritzaren inguruan esan dena, Elkarrekin Podemosek liberazio osoarekin izan nahi du zinegotzi bakarra eta estatoz bat horrekin soldaten kasuan, gauza bera uste dugu liberazio osorik ezin duela izan zinegotzi bakarrekin, behintzat legegintzaldi honetan. Hori guztia hauteskundetako emaitza kontutan hartuta. Eta soldaten kasuan zer, gaur osoko bilkura honetan landutako proposamen guztietan ikusi dugun legez, aurreko legegintzaldiko oinarriak mantendu nahi ditugu aldatu gabe ikusi dugunez, dieten mugei erreparatuz gero, liberaziorik ez duten zinegotzien kargurako, EH Bilduren kasuan esate baterako, liberatuta ez dauden zinegotzia dira eta orain arte urtean 12.000 euroko muga zeukaten eta orain 15.000 eurokoa izango da. Baina ez gatoz bat EH Bilduren proposamenarekin limit hori kentzeko eskatu duten, nahi duten dieta kobratzeko eta hori ez muga bat jarri behar da, 15.000 euro. Aurreko legegintzaldian baino gehiago. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, nuevamente se ha hecho referencia beste behin aipatu da proportzionaltasuna. Pero bajo la proporcionalidad, ¿cómo se entiende? Que baina, proportzionaltasuna zari garenean, zer ulertzen da? 11 zinegotzi zituen, eta orain 9 zinegotzi duen talde batek, bozeramaile gutxiago, eta ordainsari handiagoa duela. Proportzionaltasuna horrez da betetzen. Uriarte jaunak esan du gainera, ez dela normala udalerri guztietan kargu liberatuak egotea. Hori ez da egia, legean bertan jasotzen delako, dedikazioak, biztanle kopuruaren arabera antolatzen direla. Udalerri batzuetan, ala, bandiak direnean, Getxoren kasuan izan daiteke, edo
efectivamente... Modu baten antolatzen dira eta gero udalerri txikin kasuan da liberaturik ez dagoela. Hau biztanle kopuraren araberakoa da. Eta ez udal bakoitzaren araberakoa. Aipatu da baita, kontua ez dela egotea bakarrik. Oposizioko taldeak berton aulkia berotzen baino ez garela egoten ulertu da hortik eta ez da horrela. Ikusiko dugu legegintzaldian, baina esan bezala ez da egotea bakarrik, gobernatu ere egin behar da. Claro, baina hildo beretik zuek aholkulari gehiago dituzue. Egoteagatik, talde izateagatik, gobernatzagatik baino. 3 aholkulari eman dizkiozu zuen buruari eta 2,5 aholkulari, hobeto esan da 3,5 alkatetzarako, beraz nik uste dut zuen argudio horrek ez duela funtzionatzen. Errealitatea ez du islatzen eta berriro diot. Alderdi Popularrarekiko akordio bat, eskuinarekin sinatutako akordio bat, eta kontutan izan alderdi horrek Vox babestu duela. Instituzioetan agerikoa da, baina zilegi baita. Zilegi bada, eta zuen kasuan. Legegintzaldi honen etorkizuna markatuko duen akordio hien lortza ondo iruditzen bazaizue, ba aurrera. Osoko bilkura honetan lehen ere esan dut. Aprobetxatu getxo berri baita. Hori defendatzeko herritarren aurrean. Bueno, guk babestuko ditugu Abascal presidente orde modura jarriko dutenak eta uste dugu getxoko alkate Andreak gobernuko presidentearen besteako soldata izan behar duela. Bueno, erabaki proposamen ona dela uste baduzue, egin publizitate ona, alduzuen neurrian behintzak, getxo berrin, sare sozialetan nahi duzuen lekuetan. Eskerrik asko. Beste norbaitek? ¿Alguna otra intervención? Que al señor Uriarte digo que parece que le cuesta pronunciar. Dirudi Uriarte jaunari kostatzen zaila nire izan esatea. Begira, lege bat errespetatu alizateko ez da gezurrik esan behar, lelek ez du esaten oposiziko lehen taldeak bat, zinegotzi bat gehiaguki behar duela bestek baino. Esaten duena da oposiziko lehen taldeari liberatu bat bermatzen zaiola, ez gehiaguki behar duela. Hori hasteko. Esaten da legeak errespetatzen dituzula, baina gustatu edo ez gustatu, eta guri etzai gustatzen, oinarrien legea hortxe dago, toki araubidari buruzkoa. Eta berak esaten du, 15 eta 15 erdi diela mugakoak. Beraz, esaten dugunean zenbat errespetatzen den, edo zer ez den errespetatzen, edo norgar zer errespetatzen duen, ondo, legoke, hori kontuan izatea. Esaten digute gobernatu behar dela. Lehenago esan dut, orain hemen berriak direnek ezagite, baina oposiziokoek nahi balin badugu hitz egin, udal langile batekin, baimena eskatu behar diogu ardura duen zinegotziari, eta gurekin egon daiteke bileran. Hori ez zaio gertatzen gobernu taldeari. Gobernu taldeak 600 langileren zerrenda dauka lanetarako, eta, en fin, hori laguntza bezala ez dago hain gaizki, ez? Baina batek edaki behar bada ez nahikotzat jotzen dute, ez dakit? Esan bezala, gauzak soldatain bada beharrezkoa, itxaron genezake osoko bilkura hau behar bezala deitzeko, lehenago. Benito jaunari esan zaiona, ez da egia osoko bilkura guztiak aurkezten dira aktaren zirriborroarekin, baina akordio proposamenaren paper guztiekin. Eta hemen hori ez da gertatu, formalki ez dago akordio proposamenik, ez dagoelako jasota, zertan datzan. Ordan hainbeste ardura duzuela esaten duzunan gobernuan, benetan ardura hori egiazkoa izan dadila, lehenago esan dut. Joerak edo jarrerak eta jokamoldeak aldatu behar dira. Eta badirudi, bozaramalea ikusita, EAJ-arena, ez direla gauzak gehiagia aldatzen ari. Espero ezagun uda baino lehenagoko kontua besterik ez izatea. Berriz diot. Muga toki araudiaren oinarrizko legearen kontra doa.
Eta la prueba ahí está. horren proba lehenago esan dut. Zer gertatzen da? Udaletxe honetan interpretazioak oso likidoak izaten direla. Gero ikusiko dugu nola guk proposatu dugun proportzioaren arabera jokatzea, eta 2,88 tokatzen zaizkigu, biribilduta. Prez gaude 2,88 izatera. Edo irizpide bat hartu dadila, baina ez bakarrik alderdi sozialistari laguntzeko edo beste bati. Eskerrik asko. Alkate Andrea. Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, si es verdad, voy a decir tu nombre, Ibon, esango dut zure izena, egia da, orain arte, EH Bilduren mezuak ikusita, mezu kritikoak, osoko bilkura nahiko laua zijoan, protagonismo nagusian Xabier edukitzen ari zen. Bere gaztetasunarekin leku askotan egon da, europarlamentaria izan da, batzar nagusietan, okerez panago, batzar nagusietan, gaztea izan arren, esperientzia politiko handia daukazu, behar bezala kobratuz gainera, tokatzen den bezala, eta ona etortzen zara, baina ezagutu behar da, udalerri hau, ikusi duzu fundazioari buruz nola hitz egin duzun, baina ikasi beharko duzu noski eta lagunduko dizugu aldugun bezala. Eta nabaritu da, Ibonen parte hartzea. Elkarrekin Podemosi, esan behar diot, ez dela komeni egiazkoak ez diren gauzak esatea. Eta EAJ-PNV-ek ezin du joan den legealdian baino gehiago kobratu, zinegotzi gutxiago dituelako, baina soldata berdina da, beraz mezu hori gezurra da, eta lile, bestalde, egia da aspektu batzuk identifikatzen dituela. Nik ez dut esan EH Bilduk esandakoari buruzkoak dienik, guk esaten duguna da, argudio horiek ondo identifikatu behar direla, defenditzeko oposizioak ere gaitasun handia duela bere argudioak defenditzeko. Guk hori hala uste dugu, eta EH Bildu asko insistitzen ditu Euskadikoak ez diren legeekin, hori aldaketa handia da. Eta gero eta argiago ari da gertatzen hori, ikusiko dugu norantz doazen, baina jendeak hori ezagutu beharra dauka. EH Bildu asko azpimarratzen ditu Euskadikoak ez diren legeetan. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Emendakinak dauzkagu, bai Elkarrekin Podemosekoak eta EH Bildukoak, beraz Elkarrekin Podemoseko emendakinekin hasiko gara. Lehenengo emendakina, aldeko botoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontrakoak, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE, Euskadiko Ezkerra. Bigarren emendakina, aldeko botoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontrakoak, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE, Euskadiko Ezkerra. Orain EH Bilduren enmendakinetara pasatuko gara. Lehenengo enmendakina, aldeko botuak, EH Bildurena, kontrakoak, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta abstentzioak, kontra bozkatu ez zaitut ikusi. De la 72-81, has votado en contra. Vale. Bigarren enmendakinera pasatuko gara. Aldeko EH Bildurenak, aldeko botuak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, kontrakoak, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hirugarren enmendakina, aldeko botuak, EH Bildurenak eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta
azkeneko enmendakina, EH Bilduren azkeneko enmendakina. Aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontra, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, 80. puntuaren onerpena arduraldi esklusibo eta partzialeko erregimenean egiten diren karguak zehazteko eta horien ordainsariak bertaratzen eta kalte ordainen zenbatekoak eta udalkideen akordio ekonomiko osagarriak finkatzearen proposamena bozkatzera goaz. Aldeko bozka, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honekin batera, 81. puntura pasatuko ginateke. Udal talde politikoei diru laguntzak esleitzeko proposamena. Proposamen hau da, lehengoa, udal taldei udal ordezkaritza daukaten talde politikoek bakoitzaren jarduera edo sustapena soilik finkatzeko 1.637,75 euro hileko diru kopuru ematea talde politiko bakoitzeko eta 174,70 euro hileko zinegotzi bakoitzeko. Bigarrena, zenbateko horiek urte bakoitzaren hasieran eguneratuko dira Getxoko udaleko langileen ordainsariak horreneko urtean izan duten ehuneko berean. Hirugarrena, erabakio Bizkaiko aldizkari ofizialean, udalaren iragarkiolean eta udalaren webgunean argitaratuko da. Laugarrena, alkateari eskumena ematen zaio bere karguaz baliatuz nahi beste neurri hartzeko akordio hau eraginkortasunez bete dadin. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, EH Bildu, Rodríguez jauna. Bai, lehenengo gauza azaldu nahi dugu zergaitik kasu honetan ez dugu inolako murrizketarik planteatu eta zein da horren irizpidea, ze batzuek iruditu ezarren, guri gustatzen zaigu nahiko koherenteak izatea, eta batzuei tonoa izutzen dien bitartean, beste batzuei amorratzen gaituena da zinismoa eta erabiltzen dien paternalismoa zinegotzi batzuekin guztiz onartezina iruditzen zaiguna. Hortaz aparte, gure ustez, alderdi politiko desberdinek politika egin behar dute kalean, politika dalako benetan demokrazia garatuko duena, eta zentzu horretan, eta kontuan hartuta politika egiteko zorietzarrez ez dela beti doan egin daiteken zerbait, batzutan gauza kontratatu eta egin behar diren, eta egon den bizitzaren, bizimaiaren igoera dela, eta pentsatu dugu bidezkoa zala kasu honetan, eta ez ordea duela 4 urte egin genuen bezala, bidezkoa zala kasu honetan diru laguntzoiek bere horretan mantentzea. Eta bidezkoa ez dugu ikusten, baina bidezkoa izan daiteke baita ere diru laguntza horiek eguneratzea IPC-aren arabera. Hori horregatik egin dugu, koherenteak izan nahi ditugulako eta gure ideiak horiek direlako. Bakoitza egingo dago gero zer egiten duen diru horrekin, baina guretzako politika garatzeko balio duen edozer ondo etorria izan behar da eta ondo erabilia izan behar da. Hortaz aparte, eta ja bukatzeko, ez naiz gehiago sartuko, tonua igo dezaket eta tonua jaitsi dezaket, eta edozein tonuarekin erabil ditzaket hainbat hitz eta hainbat konposizio literarioak. Baina hortaz aparte, lehen esan dut eta berriro esango dut. Espero dut benetan eta ez dut espero hori zeintzuk izan diren hauteskunden emaitzak ikusita, baizik eta espero dut herritarren onerako dela benetan hitz egiteko borondatea, benetazkoa izatea, eta hitz egiteko grina benetazkoa izatea, ez soilik gobernu taldearen partetik, baizik eta udal talde politiko guztien aldetik. Hori baitala ere politika egitea, baina hori egiteko, edozertaz hitz egiteko lehenengo gauza, oinarrizko lehenengo gauza, izaten da arerioaren aitortza eta errespetua. Eta errespetua ez da aurkezten gure ustez behintzat, edo nire ustez behintzat, errespetua ez da azaltzen jarrera paternalista guztiz onar tezinak direnekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, hemen EH Bilduren emendakin bat daukagu.
Emendakina bozkatzera goaz. 81 puntuan, emendakin bat jarri duzue. Aurkeztu duzue. Eserate konturatu. Zuzenketa irakurriko dut, dein nahi baduzu. Irakurriko duzu emendakina mesedez. Zuzenketa da aldatzea esanez zenbateko horiek, hau da, diru kopurua, udaltaldi ematen zain diru kopurua, urtea bakoitzaren hasieran eguneratuko dira KPI-den aldaketekin arabera, aldatu besteagatik. Astuta. Bozketara pasatuko gara. Beraz, enmendakinaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea ditugu. Eta honekin, beraz, 81. puntua bozkatzera goaz, zure talde politikoei diru laguntzak esleitzeko proposamena, aldeko botua, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrako botuak, ez daude, abstentzioak. Aho batez, ez zaitu. Altxatu zute bezua. Zaitut ikusi. Bai. Aho batez, onartua geratzen da orduan, 81. puntu. Laurogeita hamabigarren puntuarekin, alkatetza udalburutzaren dekretuen berri ematea, alkateordeak izendatzeari buruzkoa. Akordioa dino, alkatetza udalburutzaren 2023ko ekainaren 27.348 dekretuaren jakitun gelditzea. Bertan esaten dauna da indarrik gabe ustea ekainaren 17ko 3.341,2003 alkatetzaren dekretua alkateorde eta alkateorde izendatzeari buruzkoa eta izendatu tokiko gobernu batzarreko korporazio kide hauek alkateorde moduan. Lehen alkateordea Keltzi Guren Alberdi, bigarren alkateordea Carmen Díaz Pérez, hirugarren alkateordea Ignacio Uriarte Gorostiaga, laugarren alkateordea Janire Ocio Zelada. Bi dekretu horren berri ematea udalaren oseko bilkurari eta 3 dekretu hau argitaratzea Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udal webgunean. Norbaitek hitza? Ez, beraz, 83. puntura pasatuko ginateke. Alkatetza udalburutzaren dekretuen berri ematea. Gobernu batzarreko kideak izendatzeari, batzarraren araubidea esartzeari eta ahalmenak eskuordetzeari buruzkoa. Lehenengo, alkatetza udalburutzaren 2023ko ekainaren 17ko 3.339 dekretuaren jakitun gelditzea. Hauxe dakar zerapen zatian. Bat, tokiko gobernu batzarreko kide izendatze horrengo korporazio kide hauek. Keltzi Guren Alberdi, Irantzu Uriarte Gómez, Álvaro González Pérez, Ignacio Uriarte Gorostiaga, Janire Ocio Zelada, Iñigo Urkitza Jane. Tokiko gobernu batzarraren bilerak egiteko egun eta ordu arrunta gisa astearteak goizeko 9:00etan finkatzea abuztua izenezik. Eta gero, agertzen dire tokiko gobernu batzarrean eskuordutako eskuduntza guztia. Bigarren dekretua da alkatetzaren lehendakaritzaren 2023ko ekainaren 27ko 3.501 dekretuaren berri izatea, dekretu horrek tokiko gobernu batzarreko kideen kopuru handitzen du eta honela geratzen da. Tokiko gobernu batzarreko kide bezala, Keltzi Guren Alberdi, Irantzu Uriarte Gómez, Álvaro González Pérez, Ignacio Uriarte Gorostiaga, Janire Ocio Zelada, Iñigo Urkitza Jánez, Carmen Díaz Pérez eta José Manuel González Mosquera. Laurogeita hamalaugarren puntura pasatuko ginateke.
Alkatetza udal burutzaren dekretuaren berri ematea. Tokiko erakunde autonomoetako lehendakariak izendatzeari buruzkoa. Alkatetza udal burutzaren 2023ko ekainaren 27ko 3.983 dekretuaren jakitun gelditzea. Hauxe dino, bat, indarrik gabe ustea ekainaren 17ko 3.942/2023 alkatetzaren dekretuak etxeko udaleko tokiko erakunde autonomoetako lehendakari titularrak eta ordezkoak izendatzen dituena. Bi, bat, getxoko udalaren tokiko erakunde autonomen lehendakari eta ordezkoak izendatzea urrengoko korporaziokide hauek. Getxo Kirolak, titularra Álvaro González Pérez, ordezkoa Irantzu Uriarte Gómez. Kulturetxea, titularra Irantzu Uriarte Gómez, ordezkoa Janire Orio Zelada. Musika Eskola, titularra Irantzu Uriarte Gómez, ordezkoa Janire Ocio Zelada. Eta Jesus Bihotzaren udal egoitza, titularra Eltze Iguren Alberdi, ordezkoa Janire Ocio Zelada. Bi dekretu honen berri emango zaio udaleko osoko bilkurari eta Andres Isasi Musika Eskola eta Kulturetxea eta beste toki erakunde autonomoi. Laurogeita hamabosgarren puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordearen eta udaleko talde politikoen eraketaren berri ematea. Honela dio, lehenko ondoko udal talde politikoek hauek eratu direnean jakitun gelditzea. Getxoko Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, eta bertan zerrendatzen dire 9 kide. Getxoko Alderdi Popularra, Partido Popular de Getxo, bertan zerrendatzen dire 6 kide. Getxoko Euskal Herria Bildu, zerrendatzen dire 6 kide. Grupo Municipal Socialistas Vascos, Euskal Socialistak, PSE Euskadiko Eskerra PSOE, 3 kidegaz. Eta Elkarrekin Podemos Ezker Anitza, Izquierda Unida Getxo, udalkide bategaz. Eta bertan geratzen dire, eledunen batzordaren osoketaz jakitun gelditzea, batzordabonako korporatiboak osatzen dute. EAJ-PNV-tik titularra Ignacio Uriarte Gorostiaga eta ordezkoak Eltze Iguren Alberdi, Partido Popular titularra Eduardo Andrade Horrekoetxea eta ordezko moduen Javier Elorza Armaetxea edo Gonzalo Zorrilla Lekerika Pañeda. EH Bildutik titularra Mikel Bildosola Aguirre Gómez Corta eta ordezkoa Ibon Rodríguez Larrinaga, PSE Euskadiko Eskerra PSOE titularra Carmen Díaz Pérez eta ordezkoak Juan María González Mosquera eta Mijaela Mariana Gilabu Diakonescu eta Elkarrekin Podemosetik Xavier Benito Ziloa. Norbaitek hitza? Benito jauna? Bueno, no es una intervención, es una cuestión de... Ez da eskuartza bat, orden kontu bat, zalantza bat daukat, izan ere, Posteriormente se va a incluir jakin nahi dut, la declaración del 28J en el orden del día. ekaineko 28ko deklarazioa sartuko ote den, ala ez? Gai zerrendan. Le voy a contestar, se incluirá... Erantzungo dizut, bai, sartuko da, baina urrengo osoko bilkuran izango da. Eguren Anderea. Eskerrik asko. Sí, muchas gracias. Simplemente Eskerrik asko. tomo la palabra en este último Hitza momento, hartu nahi dut azken puntu honetan, un poco a todo el bloque baina de acción de cuenta de los puntos del 92 al 95. 92tik 95 bitarteko jakinarazpen guzti buruz hitz egin nahi dut. Alkatetzaren alorrean hartu dira zenbait erabaki eta hoien kontu eman da aurreko puntu horietan, horietako batzuetan alderdi sozialistaren adostasunarekin eta beste batzuetan udaltaldeen proposamenare jarraituz. Horrela, alkate ordeen izendapena, aginte batzaren kideak, organismo autonomen kideen izendapenak eta bozeramaileen izendapenak eta udaltaldeen osaketak. Hau guztia, udalak izan dezan ahalik eta lantalderik onena, getxozarren onerako, getxo berdinzale, inklusibo, dinamiko, bizi, jasangarri, berrizale, euskaldunaren alde guztiok bizi, lan eta gozatu ahal izateko. Eskerrik asko. Beraz, honekin udal organoen kontrolaren atala amaitzen dugu, ez dakit galdera eskararen bat dagoen. Honez beste, udal batzarrari amaiera emango diogu, eta uztaila amaierako udal batzarrean ikusiko gara. Eskerrik asko.